Bueno, Sara, hemen gauz barriro zutani, elkarrekin leku berean, aldatuta. Paperak trukatuta. Paperak guztiz aldatuta. Gaur niri tokatzen zait zuri elkarrezketatxo bat egitea. Ba, oso arraroa iruditzen zait, eh? Bai, ez da? Seguramente gero lasaituko naiz, baina momentuz pixkat arraroa da. Urduri zauz? Ba, bai esango nuke. Bai esango nuke, bai. Nirekin? Zurekin ez. Da, elkarrezketa. Elkarrezketa beraren gatik, zurekin keba. Ja, hori bakarri faltasan. Baina arraru bada kasetari bat entzako norberari elkarrezketa egitea, bai. Hori da, ez kestakiz kontatu behar dudan nik. Danok dauko guzu esor kontatzeko, Sara. Bai, bai, bai. Horrela da. Sara, hainbat urteia, telebiztan, kasetari. Bizitza osoan nahi izan duzu kasetaria izan? Jo, ba, begira, momentu honetan egia esango dizut. Kasetari zaukeratu nuen, selektibidadean, kristo nota txarra atea nuelako, eta ezin izan nuelako izena eman publizidade eta harreman publikoetan horixe egin nahi nuelako. Eta orduan esan nuen, bale, ba, nota honekin, ba, kasetaritzan sartuko naiz, gero... publizitatera beste bi urteak egin. Kurso puente hori eginda, ba, hirugarren mailan aldaketa egiteko asmoarekin, eta azkenan gelditu nintzen. Eta kasetaritza amaitu nuen, eta publizitateaz ahaztu nintzen. Osea, gelditu zinen gustatu... Gustatu zitzaidan, bai. Gustatu zitzaidan, eta baina badaukat arantza hori, eh? Eta askotan, uda partean, irail partean, ez dut, jo, segaitik genaz gerturatzen unibertsitatera galdetzera, ea, ba, zenbat urte beharko nituzken publizitatean, ba, lizentziatura lortzeko, baina ez dut egiten, ez dakit egiten. Sekule ez da berandu, eh? Ja, askotan pentsadot, eh? Igual, berriz, lekarrek... Unibertsitatean, eh? Jo, Osea, que patua izan da orduan. Ba, bai. Zuz hartu zinen hor eta oin begira. Bai. Telebistan, gaina atzean, aurrean, pantailan... Toki guztietan, paperean. Danean. Bai. Eta zenba zaio egin duzuz? Jo, zenba zaio. Badakizu? Ba ez. Garai batean duela igual... Sortzi bat urte, bai, baneukala, zerrenda bat, ez dakizu? Ba, en plan... Ba, ez dakit, gurasoekin partekatzeko begira, hau saioa egin dut, beste hau ere bai, baina gaur egun, enetateke hau sartuko zenbat egin dituan esatera. Gutxi gora bera? Ba, ez dakit. Amar, amabost, bai. Bai, amar, amabost. Bai. Fijo. Zein da, holan, kutxunena edo gehien gogoratzen duzuna? Kiroles aparte? Bai, badakit kirola dela egin gustatzen zaizuna, hori gero. Bai. Bai, ez dakit holan saio bereziren bat, ero bereziki gogoratzen duzuna. Bereziki gogoratzen dut Euskal Herria zuzenean saioa. Ah, bai. Ze ordura arte, bueno, egia da, aurreko urtean Euskal Herria zuzenean egin baino lehen, eguraldian egon nintzala eta ura ere aldaketa handia izan zela, ez? Beti egon naiz kiroletan, eta bapaten eguraldia, eta bapaten Euskal Herria zuzenean. Baina Euskal Herria zuzenean izan zen, ba ez dakit, jendearekin bat egiteko modu berri bat. Lankide asko ginen, sekulako roi hona zegoen. Zuzeneko kutsu hori, pronteri gabe, ba ez dakit, bere alakotasun hori horrek, ba ez dakit, bereziki eman zian beste ikuspuntu bat, kasetaritzakoa. Ez beti kirola, ez beti informazioa, beste gai mota batzu jorratzeko aukera eman zidan, eta hori bereziki gogoratzen. Igual era naturalago batean, ez da? Bai. Ze gainea bakizu zuzenekoetan, dana, ez dala, behar bezala ateratzen, eta orduan, neure burua ikustea, alako egoera batean, eta hortik ateratzea... Espontaneidadea eukitzea, eh? Bai, ez dut zu, ostras, bagai naiz. Bai. Hau egiteko, eta datorren egiteko. Zer ikustet, olako zuzeneko bat egin, eta gero ia besteak... Errazago. Bai. Zuzeneko bat eta gero beti errazagoa. Bai, eta zuzenekoaren kutsu hori aipatzen hasita, arraunak ere asko erakutsi dit horretan. Arrauna. Arrauna. Orain arraunean. Gaina, normalean beti zuzenean ibiltzen. Osea, adrenalina hori gustatzen zaizu, nahiago duzu grabatzea baino zuzenekoa. Bai, askoz gehiago nahi dut. Bai. Zuzenekoa da, doan moduan ateratzen da. Eta gai baldin bazara, momentu horretan, arazoren bat gainditzeko, prest zaude... Edo zertarako. Bai. Bueno, arrauna esan duzu ez. Bueno, zuri, Sara, betidanik kirola guzti izan jatzuz, beti? Beti. Bai. Beti, baina... Txikitatik? Ez bakarrik, oza, nire asmoa etzan nire lana
kiroletan oinarritzea. Ni beti izanaz oso kirolaria. Bueno, beti jokatu izan dut futbolera. Hori galdetu behar duzu. Areto futbolera. Eta nire garaian, duela ja urte asko eta asko, nire amari ez zitzaion batera ideia ona iruditzen. Karo, neska, futbola. Neska, futbola. Ez zegoen emakumezkoen talderik, beti mutilekin, beti pilotarekin. Eta ikasturte hasieran beti nik eman nahi nuen izena areto futbolean, eskolan, eskola mailan. Eta handik eta bi astera, igual entrenatzaileak jun partidura, Partidura jun, aldatuta ez dakiz zer, ta entrenatzaileak gaur etzara aterako, ja taldea osatuta dagoelako ez dakiz zer, ta gero izan zan, konturatu nintzen izan zalako, nire amak esan, eske beste kirol bat egin behar du neska honek, eta orduan, saskibaloian apuntatu, tenisean apuntatu, ez da gizel, dana futboletik kanpo. Osea, zure amak entrenatzaileari izaten zion, mesedez, ez ari duzu ezet zin duela. Bai. Futbolean ez jokatzeko. Berari futbola iruditzen zitzaion mutilen kirola. Baina urteekin, gehozetan nagusiago, institutu garaian bazegoen taldea, apuntatu nintzen, horrein nituen lau urte zoragarri, gauz asko irabazi genituen, izan zen superpolita. Unibertsitate garaian ere bai, sortu genuen Zamudion iraultza izeneko talde bat gaur egun ja ez dagoela, porque suposatzot gaztek ez zutela jarraitu nahi, eta gu ja adin batekin besaten genuen aber. Hau bukatu beharko da. Gainean larri lesionatu nintzen, lotai gurutzatua utzi, desastre utz bat, geho bueltatu nintzen baina ja beldurrarekin, eta orduan ja 29 urtekin laga nuen dena. Baina futboletik kanpo beste gauza batzuk egin ditut, padelean jokatu, edo gimnasiora joan, edo txakurrarekin kriston paseo luzeak eman, eta beti gustatu izan zait zerbait egin, eta aldela talde kirola. Bai? Bai. Orain egiten duzu, zerbait, ez dakit lagunekin batu eta... Saiatzen gara, bueltatxoak egiten lagunekin, txakurra atea behar dudala aprobetxatuz, ez dakizu, bueltatxo bat egin, 5 kilometro, baina geho, etxea juten naiz, eta ergometroa daukago etxean, eta ergometra hartu eta paka. Benetan, neuko hori xea eta doria. Bai. Bai, oza, kirola da behar duzun zerbait. Ez que, bai. Nire iesbidea. Zuk, nik bezain ondo dakizu, lanbide honek zenbaterainoko estresa sortzen duen, zelan gabiltzan, egunean handi, gonera, korrika, ezin iritsi, ezin, ez da, demorarik ez da jateko ere, askotan. Bai. Eta tartetxoa daukadanean, gustatzen zait, izerdia bota. Da, denbora ataratzen duzu beti? Zenik igual nik eskusa jartzeko nazelako, baina kostatzen zait, batzutan, batzirak dira... Zaiatzen nahi, ze bestela ezer egin gabe egonda, jan, azte buruetan atera, zehose hartzera, oza, geho, nire gorputzak eskatzen du, zehose egitea. Bueno, eta ipatu duzu, futbola zura mari, iruditzen zitzaiola, mutien kirola dala, eta kirolak. Gero, esan behar dut, onartu egin zuela, Bai, gero ja institutu garaian, nio esan buru horra nintzen, eta esan nio nahizu. Osea, hau horrela, eta nik futbola egingo dut. Eta punto. Bale, bai, jazta. Futbola hitz egiten ari gara, eta, futbolean be, Baskanian matxismo hori dago, begira zer ari den gertatzen, futbol... Emakumezkoen futbolean, ez? Greba hori. Zer dino zorren aurrean? Ba, esan behar dutera da, nahiko pozik nagoela, nahi zutena lortu dutelako. Urte askoan borrokatu behar izan dute hori lortzeko. Bertan berak gelditu behar izan da jardunaldi bat hori lortzeko. Eta nik uste dut gutxieneko bat behar dugula emakumeok. Eta nahiko pozik nago horregatik, akordioa lortu dalako, eta behintzat, hori, soldata minimo bat, ama izateko eskubidea, hori dana. Ja, minimoa da, zara. Bai, minimoa da. Konturatzen zara, gizonezkoetan zenbat diru mugitzen dan, eta emakumezkoak minimo bat eskatu beharra. Horrela gabiltza. Baina danean, ez? Danean. Eta, bale, hor, askok esango dute, nesken eta mutilen futbolak ez dutela gauza bera mugitzen, ez?
eta hor beste interes mota batzu daudela, eta hori dana, ni ere horren kontrakoa naiz. Esan nahi nuke gutxienekoa lortu dute, bidea oso luzea da, eta espero dezagun, hemendik eta ez dakit, epe laburrera, ba, aizu, parekatuta egotea, zergatik ez, zergatik ez. Karo, ezke ematen du beste bat bauna, ezke hori igual, oitu gaituztelako gizoneskoena ikusi behar dugula hori dela ona eta hori dela, ez da horrela, ez? Osa, azkenean oitura ekartzea da, eta hori be berdina da. Ez da horrela, eta ez da kirol guztietan gauza bera gertatzen. Esate baterako tenisean, interes berbera, eta soldata eta eskubide berberak dituzte neska tenislariek eta mutil tenislariek, esate baterako. Bai. Baina, bai, pozik nago, behintzat lehen urratsa emanda dagoelako, baina asko dago egiteko, oraindik ere. Da esan dugu kiroletan, futbolean kezatzen dela, baina kasetaritza munduan be bai, eta gehien bat kirol munduan, kasetaritza kirol munduan be, oso kasetari emakume gutxi daude, gero eta gehiago, hori esan eskerrak, baina hala ere, parekatuta, gero eta gutxiago, zuk inoiz arazorik eduki duzu? Ba, nik neuk ez dut inoiz arazorik izan horrekin. Beti sentitu izan naiz maila berean, gizonezkoen maila berean, kirol erredakzio horretan. Ez dut inoiz sentitu nire emakumea izateagatik ez dakit, gutxiago kobratu behar dudala, edo lan batzuk egin ezin iztitu dela. Ez dut nire, nik neuk hori ez dut sentitu. Baina, eta lehenago esan duzunaren arira, nik uste dut boom bat egon zala duela urte batzuk agertzen asizialako emakume kasetari, kirol kasetariak, Sara Carbonero, Lara Alvarez, bera. Orain, bai. Azizan kiroletan, gauz eta aurpegi gehiago agertzen dira kiroletan, eta jendeak geroz eta kritikoagoa da horrekin, oso zorrotza dira, eta ematen du, emakume batek ezin duela jakin kirolari buruz, eta esatu hor zu bai, zu, parkatu, osea. Igual zu baino gehiago. Igual bai. Horrek ematen dit amorrua, eta batzuetan, bai igual sentitu dutela zeo zer. Retxazo, ez... Edo galderaren bat esanaz, baina zunbak izun berdan jokalari hori? Aizu, a ber, mesedez. Ez daki zein taldek orain fitxatu berri duena, ez daki nongo eta ez daki zer, eta gelditzen da, hola. Claro. Bale, pues jazta. Zer gehiago esango dizut. Zegaitik demostatu behar dizut, nik badaki dala. Claro, edo gizonaz batek baino gehiago, ez? Baina oroarrez, oroarremen Euskal Telebistan, kiroletan oso ondo, eta primeran egia da emakume gutxi garela, baina geroz eta gehiago. Bai. Hala ere, azaldu duzu Lara, Sara Carbonero, pizkak dira justo perfil antzerako emakumeak, ez da? Osa, holako emakume espektakularra. Bai. Askotan niri iruditu zaidana inoiz, beraiek oso ondo egin dute, eta gaina oso lan ona egiten dute, baina... Niretzako ere, bai. Baina oso ona gaina, niretzat be bai. Askotan gaina emakumeak gehiago kritikatzen dugu gizonezkoa baino batzutan, ez? Horregatik, gehiago kritikatzen dugu. Hori da, fizikoa gatik, eta... Baina egia da, batzundako dela, bale, neska bat jarriko dugu, baina irudi horrekin. Egon da ere ederra eta kristonezka eta, joe, edo nolakoak, gizonezkoak edo nolakoak dagoz, ez? Emakumezkoak beha izan beharko litzatez. Eta bi horietako batek gainera esan du, kiroletan jarri zutenean, berak etzekiela kiroletaz. Etzekin ezer. Ezer ez. Bai. Eta inozu, bale, nik ulertzen dut, bueno, emakume bat izan daiteke kasetaria edo komunikatzaile ona. Claro. Haizu, eta zergatik ez da egongo aurpegia ematen, asko zobe gaia kontrolatuko balu, bueno, baina hori hemen begertatzen da eta leku guztietan, askotan saio bat aurkezten jartzen zaituzte, jartzen dabe ez duzu nahi iguala inbeste kontrolatzen, edo beste batek igual hobeto, baina igual komunikatzen oso naz, ara, ez? Hori da. Azkenean? Baina, bai, emakumeok beti gaude horre, en el punto de mira. Beti, bai, beti, baina askotan geuk jartzen dugu eganera, baita, bai, ez? Horretan...
Pena da. Eta ez bakarrik kirol munduan, telebistan bertan be asko be aurkezle gizonezko gehiago daude emakumezkoak baino, eh? Bai. Bai. Inguruan begiratu baino ez dugu egin behar. Ez dela, ainer, ez dakit. Beti gehiago eskatzen zaigu. Bai, bai, ados nago horrekin, eh? Bai, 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 izan berzara oso polita, izan berzara, ez? Apur bat. Egon berzara, ba, ez dakit. Bai, hori, polita izan behar duzu. Kanon batzu. Kanon bat, bai, hori da. Baina, tamalgarria da hori, egia esan. Ze, azkenan ez atonzu, a ber, oza, nik besteak egin duen bezala, unibertsitatean egon naiz, ikasi dut, karrera bat atea dut aurrera, han eta hemen ibilinaz sos batzuren truke. Badak izuzuk zer dan hori han eta hemen ibiltzea. Bai, azkenean, gaur egun nola dagoen kasetaritza, ez da, bai, edo gure lanbidea. Fiskat horren nanguruan hausnartzen badugu. Ez ki gainera, nire gogoratzen naiz, ETB-en praktikak egiteko aukera laugarren mailan, iritsi zitzaidala, unibertsitate garaian, lehen lauilekoan, ez dakiz, etorri nintzen, super gustorago nintzen, eta gerora etorri zian beste kontratu mota batzuk, ez? Ba, iruzpalau egunekoak, oporren ordezkapenak, egun bat bai, gero etxea junta, hiru hilabete telefono deiaren zai... Telefonari begira. Bai, telefonari begira. Eta orduan, naskatu nintzen egoera horrekin. Eta garai horretako kirol zuzendariari, bere izen azudet esango, jo nintzaion, eta esan nion. Aitu, barkatuko didazu, baina ezke, hau horrela izango da, beti. Esan nahi nuke, oso gustora nago hemen, bapatean etxean noa, hiru hilabetetan ez dakite zebe, bapatean beste lan batean nago eta deitzen didazu eta zalantza daukat, eta esan zian, ba, momentuz, bai. Eta orduan esan nion, ba, ez deitu berriro. Ez deitu berriro. Baina, zuk dauzkazu batzuk ondo jarrita, eh? Ez deitu berriro, porque nik nahi dutena da soldata bat hile bukaeran. Bai, eta estabilitate bat, ekonomikoa eta... Estabilitate bat, ekonomikoa, emozionala, rutina bat, eta hemen espada, beste tokiren batean aurkituko dut, baizu. Eta, ez zian berriro deitu. Horrela, gelditu ginen. Eta orduan eman itun, hiru urte, kasetaritzatik, at. Abai, zer egin zendun hiru urte hori da? Ba, egon nintzen. Idazkari enpresa batean, bueno, Saskibaloi klub batean. Hor txebe kirola, eh? Bai, begira, bai, bai, bai. Baina, bueno, ez nengoen, nahiz eta partidak eta ikustea juten ginen, eta hori dana, baina nengoen bulegoan, bezeroen arreta gune horretan, eta han eman itun bi urte. Eta hirugarrena eman nun beste enpresa batean, ikuskizunak antolatzen zuen enpresa batean, kontzertuak, antzerkia, eta en plan, artistekin eta hola, eta kontzertuak eta antzerkuak lotzen, eta bai, farandula. Eta orduan, sortu zitzaidan aukera deian gehigarri batean lan egiteko. Egia da, ontsa gogoratzen dut. Hamabostekari batean. Bai. Eta orduan, esan nuen, bueno, idazten hasiko naiz. Aizu, gainean ere... Txorierriko albisteak zian, eta kiroleko albisteak zian gainera, en plan, larrabetzuko futbol taldea, ez dakiz, eta... Eta horrek berriz ere piztu intzian zerbait barruan, ez? Eta supergustora, hasi nintzen, idazten... Gero etorri izan produktora batean lan egiteko aukera. Ez que, horiek urteak izan zian, benetan ana, eh? Osea... Askok esango dute, ua, ze ondo dagoen eska hau orain, ez? Aurkezle, ez daizea. Baina, zu kaka jandozu. Baina, ira. Eta orduan, gero torri zan, aukera hori koiztetze, produktora batean lan egitekoa. Eta produktora horrek egiten zuen, ETB-erako programa bat. Eta orduan, dan alaganun, eta zun, bueno, jornada ardian produktora honetan lan egingo dut, eta deian idazten segituko dut. Eta geho, osea, ez que danak eramaten zaitu... Bai, gauza bat ebeste, sekul ez duzu pentsako. Ez duzu jakiten, ez dago jakiterik. Holan amaituko duzu ni. Eta jornada ardian nengoela produktora horretan, Hamaika Telebistan hasi nintzen, arratsaldez, beste jornada ardia. Osa, garai horretan nengoen, ekoiztetzean goizez, arratsaldean Hamaika Telebistan, deiarako, 15 egunean behin idazten. Eta bapatean,
beste aukera bat agertu zen. Eta izan zen, ofa hotzak programa bati sartzea. Hori, autonomo bezala, gauean egiten nuen. Osa, karo, eske, gauean. Bere orduak daukoz, orduan. Osa, lau ordu goizean, jun etxea bazkaldu, todaletzen, buelta. Hamaika telebiztara, lau ordu, etxea jun, venga, programa hau itzuli behar dut, segio ahotza sartu behar dut. Ahotza sartu? Deia, ez dakit zer, ez dakit nor, hola ibili naiz, urte askoan, hemendik, handik eta handik. Eta bat batean, Hamaika telebistan, karo, ja aurkezle, nengoen, bueno, danetik. Baina, reaktora makillatzaile, ez dakit zer, danetik. Baina bueno, hortxe ikasten da asko, horri ikasten da gehien. Zuk dena egin behar duzunen da gehien, hori da eskolarik onena. Hamaika telebista izan da nire eskola. Bai, eskolarik onena da. Eta, karo, ja hasi nintzen aurkezle. Eta... Ze hasi zinean egiten, lehengo saioa zein izan zen? Bat eta bat albistegia. Naroa Iturrirekin. Begira. Eta nola ja aurpegia ematen hasi nintzen, ez? Orduan, etorri nintzen ETV-ra, eta esan nion, ja etzegoen... Aurreko zuzendaria etzegoen. Izenik ez dugun esan. Ez dugu esan. Beste zuzendari bat egoan, eta orduan esan nion, aizu begira. CD batekin, nire aurkezpen guztiekin. Hau da, nire lana Hamaika telebistan. Eta orain, nahi badozue, berriz ere, nahi deitu, oporretarako, iruzpalago egunetarako, egun bakarrerako, hemen nago. Eta handik eta bi egunera, deitu, zabel, azke hau. Sartu nintzen Euskal Telebistan berriz ere. Eta gaur arte, eta hori izan zen, 2011an. Begira. Bai, bai. Eta gaur arte, eta zenbat saio, eta bueno. Ez que, nik uste dut lehenago esan duguna, ez? Inoiz ez dakizula, non dagoen aukera. Kontu eda, gauzak egiten segitzea, eta nahi asko gustatzen zait, danetik egitea. Ni ezin az geldirik egon. Bai. Ezin az. Ni oso identifikatuta sentitzen azurekin, zen berdin. Bai. Azkenean, eta nahi ikuste zaitut. Hori da, azkenean hori bizi dugunok, kasetaritza asko bizi dugunak, edo benetan maite dugunok, zuba, kasualidadez konturatu zinen gustatzen zaitzula, ez? Bai. Maite dugunak azkenean aguantatzen dugu eta esan dugu eske hori nahi dut egin. Nahiz eta beste aukera eske horretan. Hori nahi dut egin, ja, probatu izan dut, kanpo aldean, zer dagoen, beste lan mota batzuk egin izan ditut. Ba, jode, kasetaritza egin nahi dutela orain. Eta kasetaritza egiteko bidea ez da erraza izan, baina... Baina merez izan du, eh? Merez izan du, vamos. Horain zelan zaude, horain gustora zaude. Oso gustora nago orain, oso gustora nago. Bai, kirolak, arrauna udan, arraunak intzen bat gozatzen desu. Bueno, hori izan zen, egundoko deskubrimendua. Bai. Ze, gaina, aurkezle sartzarekin batera, sartu nintzen irail batean, eta hangoan ja, udan, hasi nintzen arrauna egiten. Ze, gaina, izan zen, arrauna egin eta gero, eguraldiko etapa hori, porque kiroletan berriz ere etzegoena aukerarik jarraitzeko, eta ez da gize, baina, bueno, etxe honek aukera amantzian, ba, telebistan segitzeko, eguraldia orkesten, eta gero Euskal Herria zuzenean. Baina arrauna izan da, bueno, nire bigarren eskola. Bai. Bai, porque... Kao, zu, bat batean agertzen zara, Euskal Herriko... ez dakit... Edozein txokotan, herri baten, hola, itxaso zabala, kriston udagiro polita, eguzkia... Netako, a ber, lana da, baina oso gustora egiten dudan lana da. Eta orduan, iritsi nintzen lehen da biziko egunean, eta gaina jo nintzen ere, bueno, Mikel Olazabalarekin, bera da komentarista nagusia, eta gara, ni, ostara, bakarrik ez joatearen, ba, zugaz joango naz, eta, ja, hasi zen jendea nila aurkezten, ez? Hau da, ez dakin ongo arraunlaria, ez dakin ongo presidentia, eta bizkanaka sartu nintzen, eta gogoratzen dut, ba hori, lehen da biziko zuzenekoa, gaur bezala izango balitz. Alegia super urduri, izerdia eskuetan, ze platoa ere zuzenekoa da, baina ez da gauza bera. Eta kontrolatzen duzun leku bat da. Hori da, porque kanpoaldean, batek saludatzen zaituela, ez dakit zer, ez dakit nor, eta zu hitz egiten parkatu edo, atzetik pasatu eta saludatu, a ber, gauza horiek gertatzen dira, baina bueno, oso netako arrauna da superpolita. Jende ikaragarria dago,
giro superona, lehiaketa bera, estropada bat, sekula, ez dakit, ze, bale, bestelako futbolean, oza, futbolean barkatu, bestelako kiroletan ere, ikuste duzu, talde kirola, esfortzu eta hori dana, baina arraunlariak jo eta zu ikustea hogei minutuan, horretik ikaratzen da, hau. Eta ba hori, ba, komponente danak dauzka, ez? Eguzkia, uda, itxasoan, egi asko guztatzen zaila, claro. Eta jende ona, giro ona, elkarrezketak egin, oso lan polita da, oso lan polita da, ja, sortzi urte dira. Sortzi urte dira, ja, eh? Udaro horregoten zara. Bai, bai. Eguraldikoan nuen egin, eguraldiko urte bete horretan. Justo haixe, baina bestela... Ikusten da gozatzen dozula, eh? Ikusten zaizu, kamar. Gaina aurten egon zara hor uretan esaten dela, bertan, ba, eh? Gaina hori, aurten lehen da biziko aldia. Nik esaten dela, baina egunen baten, oza hor, itxaso txarra da gonian eta... Ba, ostra, mareatu bez, ezu geldiri zau, eh? Badaukat... anekdotaren batek... lankide batek, anekdotak asko. Lankide batek utzi dizkit eskumuturreko batzuk, oza, ez... pilula hartzeko aste bururo, claro. Ze bestela esaten nuen, jo, ez dakit honek, bleh, igual ez dago eser egiten, baina ez du nahi pastilla bat, pilula bat hartu aste bururo, bi, zapatu eta domekan. Claro. Da orduan, lankide batek utzi zizkidan eskumuturreko batzuk, ola, bola batekin, akupunturan egiten dutenak, eta funtzionatzen dute, ena zorabiatzen. Inoiz ez ara zorabiatzen zen ikaskotan, nahi zoratzen bitkoitxan. Oiekin ez, baina oiek deskubritu bitartean, egun batean oso gaizki pasatu nuen, egia zen. Hombre, bai. Bareatu eta gero gaina egin elkarrezketa. Ez da erraza, bat ere erraza lanean, uretan lan egitea. Bai. Ez da bat ere erraza. Ze, ezke itxasoa, ez da errepide normal bat. Claro. Eta... Geldirik egotia bueno, gaina itxasua, bai, da honik bai, eta... Bai. Bezaiatzen gara mugitzen, bestela... Hombre, bestelan. Bai, bai. Eta, Sara, badago zeo zer esaten duzuna egunen baten hori nahi dut egin edo zerbait? Hasieran esan dizudana. Publizidadea eta harreman publikoak egin nahi ditut. Bai, ze beti izanaz, bueno, nahi idaztea eta hola beti gustatu izan zait, aldudan bakoitzean saiatzen naiz halako lehiaketetara nire burua aurkezten, ba, idazki batzuekin edo dan halakoa. Beti, sormen aldetik, beti daukat burmuina lanean. Ja. Yeah. Eta hori, publizitatea gustatzen vale, zaitu. Baina, telebistan jatan nahi duzu? No, telebistan batean. Kanpaikadak. Jode. Aurten hirugarren aldiz ja. Aurten bosgarrena. Bosgarrena da. Laugarrenak elkarren segidan. Laugarrenak. Eta ojo. Eta zelan zauz, ja, bukatu ingo dugu honekin. Zelan hauen... Kanpaikadetarako, ze giro, ondo pasatzen duzue... Ba, ezke oso ondo pasatzegu, oso ondo pasatzegu, familia bat bezalakoa garaia. Zuhaiz eta pagadiz ikaragarria dira, lantaldia oso polita da, egun oso berezia da, dana teatzen da ondo, dana gaude superposik, dana gaude superguapo... Ja, ezke, eta etxetik ikustea gozada bada, nik esaten dut zute guk urtero ikusten dugueta. Aurten, a ber, enazen... Izaban. Izosten. Bueno, a ver, ipiniko zu ezeo zerre... Hor gabiltza, zuze berua... Ez nazu esango zer, pista bat, a ber... Soñeko hori buruz? Soñeko bat. Ez da pentsatu ere. Bertoko diseinatzelea izango da, hori bakarri. Ez nazu esango mi, kotxe izela, ma. Bueno, hor usten dugu. Ez dakit, ondino ez da penetan gaude. Bale, hor usten dugu, bueno. Probatu ditugu, baina... Bale, ikusin beharko da. Hoi da. Hogeita maikan, gombita. Abenduak hogeita maikan. Urrengoa hogeita maikan hortxe utziko dugu. Gauer dirako 15 minuturen faltan, hor izango gara. Bale, ja, haulan dauz egiten. Bale. Guztora gauz, bukatun behar dugu. Ba, placer bat. Joder, nire. Jarraitu hain ondo, zara. Eta zukere bai. Bai, hombre, hori beti. Aber urrengo alkarrezketan ez daukagun. Ia ba. Horri, honia, guapa. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan, eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun. Entzun.